Je ne veux pas travailler. Dale! Je ne veux pas déjeuner. Je veux seulement oublier. Favore txiki bat eskatu behar dizuet. Txikia, Egunen batean obra baten ondotik pasatzea balin bazeate, fijatu zaitezte ondo. Eta segituan identifikatuko dituzue hango langileak. Elektrizistak diala, iturginak, arotzak... Bai, baina misterioa hemen dator. Nun arraio sartu dira, garai batean obra guztiak zaintzen zituzten jubilatuk? Nun? Duela ez asko, obra bakoitzak bere jubilatu kuadrilla ofiziala zeukan. Eguzki ala euri, bero ala hotz, betian egoten ziren obra zaintzen. Izan ere, beti zeuen zehose zuzentzen. Baina lasai, ez preokupatu. Jubilatuk ez dira desagertu. Hori bai, bakarren bat aurkitu nahi bali mazue, beste norbaitea jongerko zuen. Parketan, zer egiten du jubilatu batek parke batean? Zer ingo du ba? Ilobarekin meriendatu, ilobarekin jolas egin, tarteka herrita egin... Gaur egungo jubilatuen zeregin nagusienetako bat, ilobak zaintzea da. Baina ez bakarra, ez pentsa. Gaur egungo jubilatuek ez baitute denbora egonean galtzeko, I love to paint, and when I'm painting I'm happy. Batzuk pintura ikastaroetara apuntatzen dira, aspaldian baztertutako afizioa bere ganatuz. Beste batzuk ordea, abenturazaleagoak dira, eta parakaidismoa bezalako kirolak praktikatzera animatzen dira. Baina pintura ikastaro bateko patxadaren eta 3000 metroko salto baten adrenalinaren artean badute non aukeratu. Perretxikoetara joatea adibidez. Hori da gure jubilatu kuadrilaren kasua. Oraintxe aurkeztuko dizuedana. Eli Sardui, emakume bakarra baina perretxikotan abilezia handiena duen. Pedro Mari Gezuraga, Eliren senarra eta bere lagunen laguna. Pedro Mari Sardui, alias Amerikanua, Floridan bizi den Eliren neba. Ireneo Ajuriagoge askoa, ez hartzeon beste abizenik, Dios, munduan zehar ibili den zestapuntista ohia eta bertsolaria. Andoni Uribe, Marin Elizandako txakolineroa. Eta Silvestre Monasterio, alias Silver. Bere 76 urteekin taldeko gazteena, Jogurina. Ba, kuadrilla honekin gerturatu gara Munitibarreko basora. Gernika, Markina, Durango eta Lekeitio artean dagoen herri txikia da Munitibar. Ez da 500 biztanlera iristen, baina baso aparta du bere menpe, perretxiku askoren bizilekua dena. Ea gure jubilatuek asko topatzen dituzten. Ordoaz, 6 jubilatu, 5 hotzara eta goiz oso bat euren perretxiko gosea asetzeko. Amerikan nuen lehena perretxikoa. Pedro Mari, zer da hori? Mikaeloa. Eta hori jateko ona alda? Bai, zen gozoa. Hau plantxara da, gozoa. Ba, denborari galdu gabe, hotzarara. Kuadrilla, bilatzen hasi eta saskia jada betetzen? Bai, oino da... Bada, gitzi. Erraztu bet. Aizue, Munitibarren gaude, baina zuek ez zarete bertakoak, ezta? Ez.
Ez gu musikarrak. Denok musikarrak? Dano musikarrak. Danok. Eta bertan bizi altzarete danak? Bueno, batzuk herriken, batzuk musiken, batzuk Forun. dago Amerikan. Bueno, musikarrak mundutik. Hala ere, imaginatzen dut musika hain txikia izan da, aspalditik ezagutuko zaretela, ezta? Betidanik. Betidanik. Muetatik. Orduan, zein da sekretua hainbeste urtetan kuadrilla izaten jarraitzeko? Azarrerik ez eukitzi alkarregaz, ez da? Beti lagun izeti, Beti lagun izatea. Ze importantea den hori. Pabi, Anita, Isidro, zuei ze iruditzen zaizue? Ni ara joan, aurra joan da bestera joan, danen dana lagune topetan doaz. Bai, beitu, horrepe beitu Dana lagun topetan kuadrille derra da zen. Gauze derra da, azarrerik gaupe, ez dakit, gaure inguruko jenteagaz eta hori iztuko, azarreri horripe bardi manteniduko dodie, eta oin jubileute denporea deki, danerako astean behin batzeako eta dana, gauze polite da, Horre pakizu egitea ez da zona azarra dute? Ez da solako batera. Horre batera goten dira tripeka bat edo juerga bat diteko. Da gero, cada uno por su lado. Ba, gaur perretxikotara joateko elkartu dira. Ea, zerrerik ez dagoen? Junte hube, gero astien baten dobilen gitxin inetxik gara alkarreaz, Ba, zuk Pedro Mari ez duzu oso errez. Bonito tenazenin deinu, gehiak junteta gaera. Baina, ni anegoten nazenin menteetan az, zelan jurran hiltzen dien, bateri bestera. Ah, bai, Ni bari bardin jo hiltzen die, zerak. Ba, gaur juelgarako ez. Gaur perretxikotara joateko elkartu gara. Venga, jarrai dezagun! Drive away from me, please. I'm driving old man, track as deep, fucking train. Time don't fool me no more. Ikusi, sarduin ebarrebak elkarlanean. Garbitu ondo hau, Itxaron. Ja, Itxaron, kendu. Hor zerbait ona dago, Ene, Zer, Eli? Sorian topena benan antzekoa dau. Sorian? Sorian. Soriara joate altzara ba. Bai, joaten gara baten edo birriten edo lan egun pasa joate gara, Baina perretxikotara? Perretxikotara joate gara, denpori, jubileute denpori danetarako deko unez. Aizu, Eli, baina merezi alduz Soriaraino joatea perretxikoak hartzera. Bueno, perretxikoak hartzi da gauze bat, guzeta jaku, baina egune paseti da bebai lagunekin bebai importanti, Bueno, Eli, baina lagunekin egoteko eta perretxikoak biltzeko ez da Soriaraino joan behar. Ez. Beraz, zer daukate Soriako perretxikoek? Bueno, zer dekien? Ni pentsetan dut hemengoa gozo bat izla. Noski, perretxikotan ere eusko labela dugu. Baina, bueno, beti izte hilzelez egoten hemen, bate gara arabe egun baten, beste perretxiko klase batzuk topetan, hartzen. Iro, ea zuk argitzen didazun. Zer daukate Soriako basoek hainbeste perretxikolari euskaldun erakartzeko? Bueno, lehenengo eta behin, Sorian be txakurrak hortozik, hemengo xe moduen. Da han be, jente asko dabilen lekuen, ez dago ez perretxiko askorik, ez handirik. Segertatzen da Sorian, basuek eundizetie, pinu dizek garbi dauz, eta gainera saso honekuetie. Zean, pinuek ize eun urtein arte ez die botaten. Horre egi daukie, denpora asko da sasoiona perretxikoek emoteko. Bueno, baina seguru Sorian olako perretxikorik ez dagoela. Bat topena benik ez, hau baina handiz haua. Zenbat handiagoa? Ba, nahi baduzu, argazkiz erakotu egotut, mobilien dekoteta. Ikusi nahi dut nik hori. Atera! Ba, bultan bat ez dugu, ez, jazta. Zenbat neurtzen zuen horrek? Nik ez dakit zeman neurtzen duen, baina 30 zentimetro ingero. 30 zentimetro? Bai. Hau buru handia. Ta ze intzen duten horrekin? Zer genuen, ez zera karri, tortillien, eta gozo danan artien jan. Tortilla bakarra? Ez, beste 3-4 nazteute ipini eta jangendun. Earki. Baina hemengo Euskal Herriko perretxikoa beste guztu badeko. Bai, neska, dudik gabe. Eli, gu ez gara Soriakoak baino gutxiago izango, ezta? Ea horrelako perretxiko bat topatzen duzun. Eusko labelakin. Olako bardine? 30 zentimetrokoa. Saiatu! Saiatuko naz, alegin ju ingo naz. Bale. Hala ba, hasi lanean. Ez dauka erronka makala gure Elik. Ireneo, begira, zer dago hor? Hortxe, zure eskubitara. Ontxo, haue ongo edarra, baina haue erdi uste dut dago. Itxura honik ez du, ez? Hartuko alduzu? Ez. Hau nire ekite baino similo dago. Barkatuko didazu Ireneo, baina ez dut uste. Hau,
Hala ere, ona alda usteldutako perretxikoa hor ustea. Bai. Beren arpea bota behar ditu, beren esporak eta hor dagoela hor. Ba, nik endeko izango perretxikue usteltzie ona danik. Nik uste dut, hoba dala, haundiz egiten diezenien, jo ostikoaz da apurtu bertan. Usteltzen badie, Michelizuen ganien, usteltasun hortatik, bakteriak eta infekzio esartzen die azpiko Michelizuei, eta uste dut perretxikuen kalterako dala, urrungo urtetarako batez be. Aizu, bakarri zaude? Ez zinen galduko. Bueno, galdu mendian errez egiten da, Horregatik, zer moduzko orientazioa duzu? Bueno, nik nahiko ona, baina behin galdu nintzen. Galdu? Bueno, galdu, pare bat orduan enekien unegoen. Bueno, orduan galdu egin zinen. Bai. Eta, ze egin zenuen? Ba, jesarri eta pentsatzen hasi. Pentsatzen? Pentsatzen zertan? Ia, nondik etorri nahi zen. Nondik gatoz noragoaz, filosofia sakona, Eta azkenean ze egin zenuen? Orientazioa apur bat hartu neban, ure berantza zijoan eta pentsatu nuen, bueno, ure doan lekura, bani aranoa. Oino, ideia ona bai zurea? Baina esperientzia ez oso ona, ezta? Urduri nengoen, hor pare bat orduan, enekien ere launa nunen ziren eta... Jo, haze sustoa. Bai, ez da polita. Ba, bada espadagoa zen lagunen gana. Hemen ez gara galduko. Zuk uste? Hau geure terrenoa da. Bai, gurea eta perretxiko mordo batena. Segi haien bila. Bitu Elizabet. Zela, perretxikoak. Koloretsuak gainera? No, dotoriek, Hone teiletin itxuriek, ez da? Eta, hartuko alditugu? Nik ez dute sartuten, Ez? Nik ezagutzen ez duten perretxiko ez dut hartzen. Baina honek teilen antzadek, Pedro Mari, zuk hartuko zenuke? Ez nik honek esaten badu, ez hartzeko. Arrebak esaten badu. Bitxorenek esaten du horrek pikanti edeki lapur bet. Ba, etzaio, arrazoirik falta. Pinudi gibelubela edo rusula sardonia pikantea baita. Horregatik ez da jangarria konsideratzen. Gure basoetako rusularik arruntenetako bat da. Txapel moreska du eta limoi hori koloreko horri hertsiak. Gainontzeko rusulek ez bezala, hankazuri horiska du, purpura arrosaz tindatua. Berak egiten du hartu neto lantak probe egiten du eta... Ba, benga, probatu zuek ere? Gure baso? Ahora. Ondo dastatu. Beno, hainbesterako ere ez da txikle bat, Eta, zer diozu? Zuretzako ez? Ez teko, niretzako pikanterik, edi? Pedro Mari Floridan janari mexikarra jatera ohituta dago, eta... Ia hono badi gero. Ba, gian bai. Ba, hartu gure baso, nik ez dut egiten tortilla. Ez nik Zeu gure bat zuzen. Bueno, familia, zerretu gabe, Egingo dugu tortilla beste perretxikoren batekin. Ba, Elizabet, behitu zelako perretxiko hemen. Katxiz! Bai, alba, Kontu zeli? Bai, Urduri jarri da, Eli. Otxu aldakago. Eli, hauekin tortilla bai, ezta? Bai, solte egin bizu. Bai, bizu, ondoko zuko txiloa. Aiba. Elizabet, lasai, ez direla inora joango? Eli, emakume honek lurrean bukatuko duzkenean, Zer dira, ba? Honek ongoak. Ongo zurizek, edulizek, xeleiz. Kategorikoa gainera? Hone bai. Honekin tortillie. Tortilla frantzesa igual? Aportu inda. Asko pixatzen zuen, ezta? Bai. Bitu, hemen. Ara. Zer dago, ba? Hame, zapaldu barik, Hori. Kontuz horrekin. Pedro Mari, Floridan joate altzara perretxikotara? Baten joanetzen, Tennessee irantza joanetzen perretxikotan. Tennessee? Bueno, perretxikotan ez, opor batzu pasetan. Politia izango da, hori. Eta humiek komunera jonguxe binda geldio gainezen holago eskine baten. Are komunera dozen hartin behinaen bueltatxu bet. Eta perretxikoak topatu, ezta? Bone, lakoak ez, ongo baltzak. Egongo zin arbolaspi baten. Zenbat zeuden? Asko, esaten mote zeun, igual labur gehiago naz. Benetan? Egiz da. Baina Eli, zer duzu hor? Siamesati ez. Bai. Siamesak? Siamesak, lotute dauz. Ze polita. Ba, errespetuagatik tortilla berdina jan beharko dituzue. Ba, hori ba. Ba, Floridan badauz, Segu joaten garenien, oinez ibilte gara, eta urretxak eta topetan dugu zan. Orduan egon badaude, baina ez ditu inorrek hartzen. Ez da inok hartzen, ez. Badakit orduan nora joan? Euskaldun batzu badauz, arek hartuko da, hori dudurik bez. Hori fama duguna. Du gauzen lekuen inok ez du hartzen.
Da hartzen ikusten bagaitu ez, honek zetan da biz, Pentsa, arraro egiten zaie Estatu Batuarrei Euskaldunon perretxikotarako zaletasuna. Baina, benetan perretxiko zaleak algara Euskalduna. Guazen konprobatzera. Arantxa eta Begoña. Ederki. Zuek perretxiko zaleak altzeate. Bueno, Ez. Gustatzen zai jatea eta gustatzen zai jasotzea. Amona eta Biloba, perretxiko zaleak altzeate zuek. Ni bai. Bai? Zu perretxikuta jute altzea. Noizein bain. Bizikletan? Ez. Oinez. Oinez, noski. Perretxiko zalea altzea. Jateko bai, bilatzeko Alperra, bai. goizian oian gatzea, gustatzen zaizu zure? Bueno. Sekula jun altzea perretxikutan mendia. Ez, ni ez. Sekula ez? Ana ja bai dia asko bitzea baina ni ez. Eta zu aprotxatu hortaz? Claro. Bildu eta jartzen bezkiote jateiku. Jarri ezkeo, jan. Baina bildu? Bildu oainez, leheno bai. Leheno bai? Gazti egin ala. Ez eizkiazu, 3 perretxikoen izenak. Boletu... Ondo? Boletuz? Beste bat... Ondioak, ondio beltzak. Ondo. Gibel urdina, untxu beltza. Untxu beltza? Txurila. Eta bestia, ez dakira ber. Ontua, Untua? beste gibel urdina, Bai? beste sixak. Primaderako xixek. Primaverako xixago. Xixeria, gibel urdina. Nola? Amanita faloides honek, bai jakin? Bat? A ber, bat dao, Ontxu, Bai. gibel urdina, Bai. gibel gorria, Bai. xixak. Olau. Boletos aéreos, la trompeta del diablo también. Trompeta del diablo, oso ondo. zizak, ez? Oso ondo, zizak, oso ondo. Ontxo beltza, hoi da, Ontxo beltza. Xixa horia, eta gero onjotan, boletuzak, eta onjo beltzak, eta txuriak. Amanita, ez? Manita. Horako zehozte izan da. Manito. Arriskutsua da, Hoi arriskutsua da, bai. Perretxikuak. Bai, perretxikoak, bai. Baina ze perretxiko. Ontxo gorria, Oso ondo. ogorringoa, Bai. ontxo txuria, ontxo beltza, xixa hori, Bai. la trompeta de la muerte, Joder, trompeta. zema gehiago. Hace lezillo eman diguna. Bai, Txeko una honek. jortan. Venga, aio. Ba egia esan, ez dakit Euskaldunon perretxiko zaletasuna handia denala ez. Baina Amerikanuena baina handiagoa dala, seguru. Pedro Mari, nola esaten da inglesez perretxikoa? Mushroom. Ba argitu iguzu, perretxikoak masrunak baino hobeak dira? Nik uste baiet. Esan dakoa, perretxikotan ere euskola bela. Aizu, Pedro Mari, zure koñatu ere Pedro Mari deitzen denez, bereizteko zuri Pitcher Mary dituko izut. Ados? Hori ba. Eli, eta zuk nola daramazu anaia hain urruti bizitzea? Oin hobeto, lehen idatzi ginen, baina oin Skype dauen neskero, bastero, baten edo birriten, ordu terdi. Ordu terdi? Inok ez dozku kentzen. Nola ba, Skype bitartez? Skype bitartez, bai, egiten dugu. Pitcher Mary, Skype erabiltzen duzu? Bai. Zuek bai jubilatu modernoak. Eta Eta irakatzi dotzegu WhatsAppa erabiltzen. WhatsAppa ere bai? Amen. Skype, WhatsApp, ez esan youtuberra ere zarela. Ni neuri horre berbea pestuztu urtetan. Eta... Nik entzun bertatik nila. Gutzeko hau izin da elako oso. Sorry. Ez guk, Hemen berrota urtetik gorakoan no gaitut nintu. Bai, ikusi oso, Eli. Eli ikusi gure guk. Elik esan du bera manajetan dela Skype, zelan esan du bestea Twitterrez. WhatsAppa, Anita? WhatsApp. Ez que horrik berba danak. Berba pezin dugu zikizi, oseak egu manajetan ikisteko. Garni garrata beti izin dugu baino espabilegu izin. Gaur lehenengo zentzune. Zuka mobile, seguramente, napo mobil sarba, zuka eukin beste zuen mobilik. Nire alabak ekarri ustien, da Holanda, bote bi behat zamarra zizego sakatutu nozat da nik ez da trikitisa, no soy trikitilarite. Aizu, Pitcher Murray, eta etortzen zarenean zelako harrera egiten dizute hauek? Honek, egiz esan, behi urtero etorten naz, da berrota zazpi bider etorten esan dik, eta ni etorten zenbako txien,
aeroportuan eukitzen zitzaiten, gitxi nime 6 edo 8 lagun. Ja, hola bueltatu leike, Da holan, transeu ezkeroan. Da Baskari egiten dugu Da Baskari egiten dugu, arrerie. preparete. Beraz Euskal Herrira gogotsu bueltatzeko arrazoia ez dira bakarrik perretxikoak. Bai, unikoa, ez, honek guzti da importantina. Lagun bat duenak, altxor bat duela esan ohi da. Laguntasuna gauza handia baita. Eta preziatua, zaindu beharrekoa. Musikako kuadrilak egiten duen bezalaxe, gauza garrantzitsuei garrantzia emanez. Konforme? Ba jarrai dezagun perretxikotan. Hemen ditugu, Peter Murray eta Ireneo, Amerikanua eta bertsoloria. Biak gaztetan Ameriketara zestapuntista modura joandakoak. Bikote, sorpresatxo bat daukazuentzat. Begira! Nun topez ez egonek? Nik ere kontaktua ditut Amerikaldean, Ea, nortzu dira horiek? Erakutsi argazkiak? Nun topez ez honek? Honek, antzineko argazia dira, Bai, baina nortzuk dira? Hau ni. Hau Pedro Mari. Zestapuntista arrakastatxoak zineteneko argazkiak dira, ezta? Hau izango da, nik uste dut, 70, pentsatu lasai. Maika edo amabi, izan igual. Ireneo, gure Peter Murray han geratu zen bizitzen, baina zu bueltatu egin zinen. Bai, berandu baino lehen. Berandu baino lehen, zergatik? Ja familia azten eta semaimin euskan da geratzen banintzen, banekien, gero hona etortzea gatsi izango zala. Peter, zuk ez zenuen pentsatu hona bueltatzea? Bai, sasoa baten bai, pentsetan gendun, hona tortie, baina penamen neure nana jerruz, Ara! Eta gari argeikin izan. Horrek amerikanu horrek itxuri baten ez tepu uliabe honan, amerikanu itxuri eukin da, uliabe pinta dut eta... Ez ari fija? Dottore? Hombre, eske Ameriketatik etorri eta apurruete igirri ziteko be, ez da... Leku hona topukoan Pedro Mari berape, Andrea Gazan geldituteko, leku txarratope bauan igualitxikoan naranjarri horian eta etorriko zan. Bitu Irineo zelan etorri zen etzera. Irineo, bai. Da, hemen da. Gero berandu inorduko. Claro, berandu inorduko, berak esan dugu moduen berandu inorduko. Eta zuek irukote, egon altzarete Ameriketan? Urmea, pasando Burgos todo venidor, lehen bezan entzun, ninezako. Urrinen nase da aldeko nazen hori, ni inora, gu inora bez. Gure Barcelonara emeti, bat tomatxo tomazan. Viaje de novio sean igual. Los que podían, dinero, ostentxandas. Ba, irukote, noizbait aukera baldin baduzue, Oregon bisitatzea gomendatzen dizuet. Bertan mendi ikusgarriak topatuko dituzue. Baina ez hori bakarrik. Paraje ederrau munduko izakirik handi eta zaharrenaren bizilekua da. Bertan, Armillaria Ostoiae izeneko onjoa aurkitzen baita. 1675 futbol zelairen tamaina eta 2000 urte inguru dauzkala estimatzen da. Hori bai, lurrazpian dagoenez ez dago begibistan. Imaginatzen alduzuen noizbait kontzientzia hartuko balu? Hori komeriak. Eta orain gure beste bi jubilatuen txanda da. Andoni eta Silberren txanda. Ea zemuz doakien? Betxo, Zer dira ba? Urretxak, hartu guz. Nola ez dituzu hartuko ba? Urretxak dira? Betxo, beste bat, Andoni. Lagunak, noizbait basoan urretxa topatzen baduzue, gomendio bat. Ez utzi hor! Rusulen familiakoa da urretxa, eta maiz topatuko dugu gure basoetan. Txapelak hainbat kolore hartzen ditu, morea, urdinxka, eta baita berdea ere. Horregatik batzuek amanita faloidesarekin nahazten dute. Baina adi, urretxak ez du ez eraztunik, ez da bulbarik oinean ere. Silber, nola da posible zure otarrea utxik egotea? Hori ba, bestiak hartu dituz danak eta nintzako ez dut itxi bape. Zu gainera handien hartu duzu? Handiena, pixurik egin dekola niri bendizti eta... Eta bat ere ez? Bapez. Ba ez geratu hor zutik, hasi biltzen. Andoni bere hotzara betetzen ari da. Aizue bikote, zuek ere zestapuntan ibilitakoak zarete? Ez, gu ez.
Gure lagune bai, baina gu ez. Eta zuek zertan? Bueno, ni marino izan egin. Bai? Urtaskoan. Da gero lorran inaben lan, servicios agrícolas, sobre todo frutikultura eta vitikultura. Ez da gutxi? Eta jubilen egin nien, itxasmendin sozillo. Txakolina? Bai, sozillo. Eta zuk, Silber? Nik negultek egiten aben labeleko pipera, Gernikako pipera. Bai? Bai, eta tomatea. Hau nibela, txakolina, piperrak... Dana aukidu, herrien dara dago. Aizu, Silber, eta galdera bat. Zuk zen nahiago duzu Gernikako piperrak edo perretxiko hon batzuk? Hombre, perretxikoa da, urtien 2 hiletan edo aldozu jan bakarrik. Hori egia da? Nik egingo nire lehenengo perretxikoa jan, da gero piperrak. Zerbait gehiago? Da tomatea purtsu balboan txartu bez, Zertarako aukeratu, ez da? Hori, zertako. Hain hiru produktu hona aukita, hiru lehat da erruega. Eta gero txakolin pixka bat, ere? Hori. Bat aminu zarrera egin du, Gaur ere egin beharko dugu orduan? Bai. Gero perretxikoa badekuz, piperra faltako die igual baina. Eta perretxikotan ibiltzen bazarete, hauen inguruan nahikotxo jakingo duzue. Hombre, jakin badakigu. Baina neurri baten, Nik dakitaz ez dutez, igual, 25 klase perretxiko. 25 perretxiko mota? Asko da hori? Hori ez da, azteko meste da hori. Bai? Bai. Perretxikotaz asko dakilenak gutxi dagoz. Oso gutxi. Hiro, beraz, Silberren arabera zuk ez dakizu bila ezer? Eta resoi duko. Ni dakiteten bakarra da apurtxo bat batzen. Eta gehiago esango zuet, zenbat eta gehiago irakurri konturatzen az, zelako gutxi dakian perretxiko iguruz. Hemen dana dau ikertu barik, eta milaka espezie katalogo barik, atara kontuek. Orain ez gara kontuak ateratzen hasiko, Hiro. Bueno, jarrai dezagun perretxikotan. Kaixo, Hirikote. Zer moduz doa? Bueno, ondo, hau fenomeno, ez da, guk egitzitxoa. Batute deko guzen? Zuk pitxermeri saskia ia beteta? Zuk amerikanue, gexio, zubertie beti. Por cierto, kuadrilla, gauza batetan fijatu naiz. Ez ez asmatu zer duzuen aman komunean 3 urok. Bueno, kenduta musikarrak, jubilatuak eta perretxiko zaleak zaretela, noski. Ea asmatzen duzuen? Antijuek. Oso ondo, Andoni. Horrek esan nahi du, bista urteekin makaltzen doala, ezta? Duduri bari, dana bezala. Perretxikotan ere nabaritzen alduzu hori? Bai, oraindik, gauze berezizik ikusten dugu, zubeitu handago zen gorrizik naranjak. Zer dago ba? Uste dugu, pertxiko atila. Guazen konprobatzera orduan? Bale. Pedro, karriz estilie. Hartzeko moduko atie? Txo, dana ez duzu baldu biztie. Ara! Hori ba. Me cago en la ostra. Joder, hartu. Mutilak itzoiek, zuen bilobak telebistari begira ongo dira? Tira, beta horrekoak daramatzate, baina bista ez dute galdu, Hirukote, zuek nabaritu alduzue bista galdu duzuela? Nik nota dut. Oin dino, ondoan, da argiten, periodikoen letra txikerra lehi duten dut. Nikoa da. Baina, zer lehengo moduen, ez? Zantzeko hori, nik segea eta anepa anteko hori pikitan dut, ez? Bai, irten dut, bizte faltea? Biztia galduko dau. Bai, hartuko duena gehiago da esperientzie, Lehen be zan izin hori, anteko hori, tampuko esan da, horri. Baina, bizte bardin, perretxikoa, nik joaten az baiolan, eta bizteanik ez dekote lehengo moduen. Joan iten jatzu begia araxe ez da. Bai ez, nik beti izan do berezkoa eukidea dela perretxikoetarako bai, da horrepe. Zona be horre jakin gitu lehen behi bildit eta fazileko, beste gizu. Joaten bada horre sakonean horre tupoko ona izin debe. Betik dagoen lekuen da porret, nobera horrek ezen duguena. Perretxikotako izin nime, danerako moduen. Dana izatzu aldu, Haze altxorra! Honekin bazkaria egin duzue? Ze perretxiko mota dira ba? Hau, arrotze perretxikoa. Arrotze perretxikoa. Ona, ez da? Amanita de los Césares. Nire koñetukoa ni baino egitza egiten dugu, justo daudala. Arrotze perretxikoa. Ba, koñatuari galdetuko diogu. Pedro Mari, zer da hori? Hau da, esaten dabe, perretxikotan onena dala. Hauxe da bai perretxikoen erregea. Cesarra, perretxiko zale askorentzat estimatuena. Arrautz batetik sortzen da eta handituz joan ala perretxiko itxura hartzen doa.
Txapela laranja kolorekoa du, eta laminak eta oina berriz horiak. Amanita guztiek bezala, bulba eta eraztuna ditu. Nik honen beste gonak, beste batzuk gibel urdin, epe... Hala ere, hauek ikusteko errazagoak, Ba, errazagoa dira, horraiteko. Horraiteko santikuek. Zue bai. Andoni, horrelako batzuk topatzea kriston suertea da, Hori izan bak, orain ganera, gaur egun. Mundu guztia bil perretxikotan da. Egia? Geu bazitxe, Depredadore fama daukazue jubilatuek. Kontuz, horregaz. Kontuz, zergatik? Bidan beste hartzen dugu, ez du horre... Zestile paretsuena bakotxak. Ara hemen, Bilbotarra. Horren bestelez. Horko gorringo hori arrautzan dago oraindik, ezta? Hemen arrutzen barruen egoten da, da gero urteten dugu. Nun? Bai. Ea, erakutsi? Jose, dotori, Eta hori ere hartuko dugu? Bai, barruen fenomeno da hori. Honek eukitzen dugu teli eta urteten dugu arrutze, arrutze gorringo, arrutze bat izan, tendama horretiko arrutze perretxiko izena. Gaur, arrautza perretxikoak edo gorringoak, basoan ez ezik, sukaldean ere ikusiko ditugu. Musikatik ordula ordenera garai baserria dago. Ez da baserri normala. Bertan, Boroa jatetxea baitago. 2008an Michelin izarra eman zieten. Bertan, pulamentuz egiten dituztelako gauzak. Inigo! So adorable. You never get all in one. Kaixo? Artaldeon. Zure bilan ere. Bai. Inigo Elorriaga Boroa jatetxeko txerifa, ezta? Bai, konturatu naz, entzun dutzut. Aitu ez, Inigo! Ono, paraje harren zaudete, Bai, leku Lehantea, darra. Bai, kokapena ezin hobi, Eta hemen inguruan perretxiko izango, Ba, asko. Asko? Asko, bai. Eta? Utan ez zete bila? Bai. Rantzepinetan eskapada bat egiten dut, eta... Eta zer hartzezu, Zau zer hartzen dugu, onjoak, gehien bat nik onjoak. Agin kada una dekon produktua. Bai. Bueno, eta? Gugalgea zukaldera, ze? Ba, iguazen. Venga, guazen, nire nengo. Bueno, Inigo, zerekin hasiko gea? Bueno, hasiko gara aperitibo txiki batekin. Aperitif. Hori da pixkat goze, pixkat gehixi eukitzeko mokau txiki bat. Hori da. Egingo duguna da arrautza perretxiko eta trufa, kristalesko arrautzan, eta kabi puruskagarri baten gainean. Eta horretarako ordezkatu dugu bai arrautzo eskola. Hau forma hartzeko erabiliko dugu silikona silinskoako molde bat. Forma emateko. Hori da. Eta gero gorringoa ordezkatzeko erabiliko duguna da arrautza perretxikoa. Arrautza perretxikoa ditzai duzu, amanita... Cesarea. Eta zuringoa ordezkatzeko erabiliko dugu trufasko espuma bat. Lehenko eta behin egingo dugu arrautzo eskola. Bueno, orduan, hori ja berotzen naizea eta likidotzen nahi da, eta? Bai. Ja badeko gamen. Arrautza. Azukrea urtuta, botako moldean, gorarte eta utxitxu egingo dugu. Arrautza ze importantea da, ezta, sukaldaritzan. Arrautza gabe nik izango nuke bizi. Ez neupe. Azkenean... Arrautza bezalako ez dago. Ez ikutu nahi arrautzak, Amigo. Eta... Mira. Hemen dago. Arrautza errun egiten du. Bueno, urrengo pausoa egingo duguna da... pasta katafi honegaz kabia egingo dugu, arrautzaren kabia. Balako, kabi batek dekon formata itxura. Sartuko dugu labera, 150 gradura, 4 minuto. Eta, emaitza hemen dekogu. Hemen dauz kabiak ja. Kabiak. Eta hemen zer egin Eta egingo duguna ja, arrautza perretxikoekin krema bat egingo dugu. Nik ez dut askotan probatu perretxikoa. Hau perretxiko mota gordinik jateko ere oso fina da. Olio badeko guia, berak atxabadeko guia, surtean. Hemen dakau ja, arrautza perretxikoan krema. Hori zein behar dugu? Honekin egingo dugu gorringo bat. Gorringo bat.
Eta gorringo bat lortzeko egin behar duguna da esferifikazio bat. Esferifikazioa. Bai, talde batetik behar duguna da ura eta alginatoa. Itsasoko algen bidez lortzen dugu, algan bidez lortzen dugun produktua da. Eta beste alde batetik erreakzio egiteko glukonolaktato deitzen den. Sartu dugu hemen biberoi baten arrautza perretxikon krema eta koilara honekin egingo duguna da esferifikazioa. Boñigo, eta orduan ze azkeneko pausua gertzei, guzta? Azkeneko pausua, lehen da behin ipingo dugu trufa kasuan, botako txegun nata. Bueno, badako goia krema, sartuko dugu sifoien, oso ondo. Bestela sartuko txago. Orain montajea. Montaje. Bueno, orduan, azkeneko pausua gertzen da. Montatzea gorduaz. Montatzea, bueno, beste da falta da. Gero, probatzea. Hori da. Ganean, arrautza eskola. Kabila gainean arrautza. Arrautza perretxiko batxu sartu gotzea barruen. Bai, azto bat. Hori izango litzake zuringoa. Zuringoa. Eta gorringoa, erdi-erdian. Ua. Eta, bueno, hori izango litzake... Pintxo bat. Aperitiboa. Aperitiboa, pintxo bat. Bokau baten. Hori da. Bai, bai, bai. Oso lan. Venga, jan, puizka. Venga. Venga. Ogia oso kuriosoa da, Jan. Joder, tentana jandu gaina. Ai ba, tío. Bokau batekoa da. Eharra, nigo. Oso ondo. Listo, aperitiboa. Eharra. Kasi suelta. Probatu etxean. Ara, Pedro Marik bat egin du bere emaztearekin. Honek bai jakin. Hemen, hor, bat. Hemen bai. Jesus, ze gogo gutxi. Baina hau honek ez. Politxaskoa da ba? Zer du ba, Eli? Honek ez, rusulak. Ona ba? Bai, ez da ba. Ze kolore da hori, Eli? Rosa zurizkie. Eta jateko alda? Ez topentzetan. Nik ez dut ez batuten, Rusulatie. Orduan? Honek bai, badiez, baina ezberdine da kolori, betu. Zara da. Hau, teile perretxiko arantziki jaudeko honek. Orduan hori zer rusula da? Ze, orain petak atea beraldeu? Ara, perretxiko liburua, zu bai profesionala. Nik rosazea dela pentsen du, baina integra bez, hau bez. Une diez jatekoak. Hori bai jatekoak. Hau folioia. Une diez jatekoak. Bikote, beraz, esan dezakegu rusulen mundua handia bezain zaila dela, ez? Zaila. Rusulak oso uberize die. Modu askotako daude, baina gauza bat dauki ona. Bata bestala tosikue, dana die jangarrizek. Baina benetan jangarrizek diezenak, onenak die rusula heterofila, rusula cianosanta, rusula birenstens eta rusula beska. Urrez berdie, pago urretxa, gibel urdine da urrez gorrize. Eli, esan didate kuadrillako txapelduna zarela perretxikotan. Bueno, de lo dicho al hecho... Biztideko ona. Ke ba? Ez lotxatu orain, Eli. Bai. Kolori holan espaut ezagutzen, oneri beti... Hauze kolore da. Hauze kolore da. Zalantzak beti emazteari. Bai, ezagutu egiten da. Bai. Bikote, eta zenbat urte elkarrekin? 50. 50? Nobio eta eskondute, 50. Eta zein da sekretua 50 urte elkarrekin egoteko? Perretxikotara joatea agian? Bueno. Perretxikotan orain, lehen lan. Lehen lanera. Biak irakasle, ezta? Bai. Ofizio berdina, kuadrilla ere, musikarrak eta perretxiko zaleak gainera. Bai, perretxiko zaleak berandu hasitakoak. Berandu hasiten hau, gauz, Ba, nork esango luke? Berrota amauz urtea sasiko zentzezu? Bai. Nago, bai, ni untxegura 3 urte. Jubiluta gero. Gu lehenago zitzek ezer. Ni gazteagorik hasi nintzen, bai, ez dute topeta.
Ez, ni be gustau iten jata. Jota emoten dutzu hori apur bete barruko mine. Jo, bat zotopoitu zizek eta ni bapez, eske ni bat topetean itzako iziten da. Dator nugarrien etortzen dugu ez sekundete. Bai, ez deko eta astirik. Honi lehenago hasiko zirean elite gizona eta horrik. Hori atxaki hona da mendire joateko tegune pasetako eta oso ederra, hartu bokadeio bat eta gorbeire joatea gaur, zoragarri. Bai, Anita, perretxikotara joatea zoragarria da. Ondo dakite hori gure zesta puntista hoiek. Peter Merik eta Ireneok. Txo, hemen motatan da perretxikoak egoten dira. Bai? Gomendio ona? Hain badoz batzuk. Bai, horrek etxur eskasa da egia. Hau zer da? Ara? Zergatik? Ze klase da? Faloidesa da hori. Faloidesa alda hori? Hori janezkero erromerize dago. Erromeria? Erromerize, sentierroa. Ez da gauza bera. Hartu gura, zuea. Baina? Gero eskue garbilu. Hartu bai, baina saskira ez hartu gero? Polile bai bada, bai. Eta euskaraz? Badakizuen nola ditzen zaion? Ez da ginik. Hiltzaile berdea. Hiltzaile berdea. Bai. Peter, nola deituko zenioke ingelesez? Tik-tak, tik-tak. Green Killer. Green Killer? Hoxe. Alegia, hori jaten baduzu zulora. To the hall. Hau jaten baduzu, basoaz beste mundura. Amanita faloidesa edo hiltzaile berdea Euskal Herriko perretxikoen artean pozointxuena da. Tripako mina, buruko mina, samina, diren eta ez diren min guztiak eragiten ditu. Dosi txikian janda gainera eriotza ere eragin dezake. Oinean bulba du, arrautz modukoa, eta txapelaren azpian eraztuna du Amanita faloidesak. Adi perretxikolari guztizok. Hauxe da eriotz gehien eragiten dauen perretxikue. Hau ezagutu gabe ez izenki joen perretxikota. Itxosora salto ezinik eginik uber jakin barik. Perretxikotan bardin pastan da. Hauxe da Amanita faloidesa. Amanita da, bere bolba du, bere eraztuna du, eta ganetik berduzka kolorie. Gogoratu, sartu buduen, eta ondo ezagutzen dozuenien, orduen joen perretxikota. Harineu eskuen. Mila esker gomendioagatik, Iro. Baten bati bizitza salbatu diozu. Perretxiko bat ona ala txarra den bereiztea ez da beti erraza izaten. Baina izue, batzutan perretxikoa den ala ez jakitea ere zaila izaten da. Horretaz baliatuko gara kalean jolar txiki bat egiteko. Kaixo! Kaixo, egunon. Egunon. Ogeia zer da? Bazkaltzeko. Bai? Perretxiko batzuk jarri eta ra. Izena? Angel, Indurain. Angel, jo, toka joa gehiata. Ordena jartzea dezu. Porra eta ondo. Angel, Indurain? Erronka jarriko dira. Mira, 7 hauetatik 4 perretxikoa dira, eta besteak ez. Ez asmatu. Zeintzu dian perretxikoak. Animatu. Bai, zaskun. Hau bai, perretxikoa da? Hau bat? Zertzea, izaskun o Mari izaskun? Mari izaskun. Nik isaz dutuko izut, isaz. Hau ere? Hau ere bai, ondo aizea. Nik ez dut asmatzen beste bat. Bota beste bi, arriskatu. Hau? 3. Bale, eta 4. azkena. Hau. Hau da ba, bueno. Hau bai? Hoi bai. Hau ez? Hau ez alda? Hau bai? Hau? Ondo pentsatu, Hau? Ondo aiez. Hau? Bi? Hau eta hau. 3 eta 4. Hau. No? Bai. Bastante ondo. Animo, pello. Aurrenekoa? Hau bai. Hau perretxikoa da? Bai. Hau itxura txarra da baino, ere bai. Hori 3. Bai. Ez da erresa, pello, animo. Gilda emateo, ez da, baina ez. Hau ere bai. 3? Azkeneko falta zaizu. Hori perretxikoa da? Bano. Hau bai, hoi bai, eta hau bai. A ver, resumen. Indurain, jabizen horrekin ezin zuen fallatu. Hau da laugarrena. Bai!
Joder! Pasa, garaia, Segi, martxa. Ega, 1, 2, 3, eta 4. Bi hauek ez dira. Eta hau bai. Bueno, erdizka. 1, 2, 3, eta 4. Maia besarka da. Atotxo! Egina? Me jaue! Baina, de churro, Bueno, eskuminak, Migueli. Premio zer da? Premio... Indurain. Premio gehiago nahi ditxok. Ikusi dugu perretxiko oso arraroak daudela munduan. Baina izen arraroak ere badaude. Horietako bat zurea Ireneo. Bai, ez da gile zelan ipini ustein hori izena. Etzenien gurasuei inoiz galdetu? Bai, kalendari joan etortezan eguna, eta ze santu zegoen egun horretan, jartzen zuen da, aurrera. Eskerrak etzinen San Polikarpo egunean jaio? Bai. Ireneo gutxi egongo dira Euskal Herrian? Gernika partean neu bakarrik. Zu, esan zezu honeri, beste Ireneo bat egon zan musiken. Ez San Peter. Beste bat bertan musiken. Demotetzen honeri, pesta bat demotetzen. Hau peseti da Juan Estankora. Eta ez bueltatu. Borrago mi hartu, erosi, eta zuri izena borrego mesedez esatetzen. Horrek herriko Ireneo bakarra izan nahi zuen? Bera bakarrik gurekoan iguale, bera bakarrik herrien Ireneo. Bai, ez da ezaune Ireneo izena. Eta ezagutzen duzu beste Ireneorik? Ez, oso. Berena bakarrik. Bai, ni besterik ez dut ezetu Ireneo. Ireneo, ni fabriken egiten lagumet. Bai, beste bat, Bai, Ireneo. Ito nik inoz ez dut entzun. Gure Ireneo eta gure Peter utzi, eta Munitibarreko basoko beste toki batera joango gara. Joder, bituan zer da bentxo. Bitu Silver, me kauen lagoz. Mutilak, bilobak! Hori bai, ona balitze. Zer da, ba? Hori, ongoatan txarrena, hori da. Txarrena? Haude boletu Satanaz. Satanaz? Me kauen. Ba, itxura ez dakit, baina izena... Izena, ja. Izena txarra eta itxura ona ez du horrek, Bai, pize gorri zeukin horrek azpize. Beraz, ez da jatekoa, ez? Ez. Neti gozia eukio. Ezaten da, hilgarriz ez dala, baina... Tosiko da. Satan ontxoa edo ontxo deabru. Naiz eta horrelako izena izan ez da ontxo hilgarria. Oso pozointxua bai ordea, gordinik jaten denean betez ere. Jan ezkero, sekulako tripako mina eragiten du. Txapela zuriska du, denboran aurrera egin ala ilundu egiten bazaio ere. Txapelaren azpialdea eta oina berriz gorriak dira. Mendian olakorik aurkitzen baduzue, bere horretan utzi. Basoan dagoen bitartean ez du sabeleko minik eragiten eta. Ba entzun duzue, Pedro Mari gorde dezakezu liburuxka. Aizue, Satanek bere perretxiko baldin badu, jainkoak ere izango du berea, ezta? Ba, nik uste dute eku dagoela. Zuk uste? Asko. Bai, hain bengo die. Non, beste munduan? Bai. Adios! Nahi jago dut amidi topatu, handi baino. Mundu hontan, ezta? Neupe gura dut hemen ibili topetan, Bai, bazpa ere hartu orain. Gero ez dakigu hartu bali izango ditugun. Ikutu ez, ba. Hori da. Mundu hontan bintzat, ez da ikutu ere. Por cierto, Silver, zuk nun utze dezu otarrea? Zarean, baina utzi dagote da. Silver, oraindik ez duzu bete? Honek, enduzti didanak. Utxe eramateko, obez eramatea. Ez. Bairukote, segi bilatzen. Ea mundu hontan jangarriak diren perretxikoak topatzen ditugun. Hala ere, musikarauen martxa ikusita, zalantza bat sortzen zait. Hauek beste mundura joaten direnean, utziko aldute perretxikoren bat ondorengoentzat. Hiro, ideiaren bat? Orain, saiatuko naiz esplikatzen, zerren bidan gure urrengoko belaunaldiek gupaino perretxiko gehiago batu deien. Adibidez, orain onguek batzen dugu zenien, ongo zarrenak ero helduenak kendu, kirtena, mostu, txapela, erditibi, separau azpiko esponjie, da bota esponja horiek pitxer batera. Badakizue esponja honetan beraien esporak doiezela, beraien azile. Operazio hau zenbat eta ongo desberdin hauekin egiten dugun, perretxiko mota gehiago sartuko dugu pitxerrien. Esate baterako, hau da udazkeneko ongo zurize, da hau da ongo baltza. Esponjak bota ondoren, bota erreka garbi bateko ure. Gero hartu turbixe eta salda batein.
eta behin pitxerkara saldie deukogunien, aritza hartu eta bere onduen atxur txiki bategaz aurkitu bidauzuez lurrien bere honako suster txikilek. Beraren susterrak. Zulotu ondoren, bota pitxerretik, saldie. Da gero, bertatik hartutako lurraz, tapau. Eta kitxo, ez errestan pasau moruen. Operazio hau, arbola bakotxei, enbizako 3 lobider, bueltan. Eta ganera komenidu da, udabarrezen be eikie. Horretarako zerrein biduzue, udagoienien batzen dozu esan onguen esponjie, kongeladorrien sartu. Udaberrien atara, deskongelau, da egin saldie. Da ikusiko zue, urrungoko belaunaldiek zelan eskertuko zuen. Ba eskertzeko modua proposa, boroa jatetxera gonbidatzea izan daiteke. Jarrai dezagun lan pixka bat egiten. Inigo, oain plater nagusia egingo dugu. Hori da. Ze pentsatu du? Bueno, plater nagusirako ondioak erabiliko dugu. Egingo dugu patata eta irugiarrarekin risotto bat. Risotto bat? Hori da. Ondio errekin eta 3-4 asenario eta porru. Gazta da risottoari botatzeko. Hori da. Bueno, eta ondio hau, Inigo, boletu zeduliz? Hori da. Hemen inguruko izango da? Bai, bertotik errezko ez. Eta zingo du markatu, ez da? Bai. Hala, plantxan pasa pixkaten, ez? Zuzera, innovazioaren arduraduna, edo I más D más I, eta... Bai, platerak sortu, eta... Bai, nire lana, berrikuntza-arloan, eta gero, bai, produktua barrikin lan egin, probatu, eta... Batzuk baztertuko dituzu, beste batzuk esatezu, hemen asmatu deu, peipat... Hori da. Eta hau egin daiteke beste perretxiko batekin, beste ontxo batekin. Danakin, bai. Baina, guk aukeratu dugu hau, a lo seguro, valor seguro dalako, ezta, boletu. Hori da. Bueno, ja hartu dugu kolorea. Barazki base eta ardabu txuriarekin egiteko base bat. Busti ingo dugu. Getxapuro egitau. Kolore jarra. Eta hori apur bat. Eta hau... Pintxat, 2 minutu horro jaringo dugu. Hori da, labara sartuko dugu. Labara? Ba, 4-5 minutu, Izan hori batzuk eta... Ze polita, Durangoko porrua. Durangoko porrua. Porru txikia. Lehendik egosita. Hori, lehendik egosita da, eta azkeneko golpe bat. Eta hau, prest. Horrezkatu dugu arroza, patata eta irugiarraren. Beira. Ose, risotto ingo da arrozi gabe. Kuriosoa. Falso risotto. Falso risotto. Olio apur bat, berakatza apur bat botako dugu. Barazki base apur bat. Base horre dauka itxura bat. Eta ja, patata. Eta barazki base apur bat. Hau beha bakarri, ja, hau jateko... Oain gazta botako dugu. Hori da. Beira. Karrantzako gazta, Ondioa badeku ja presteta, ja eginda dauz. Eta... Ja, platera montatuko dugu. Izen berezia jarriko dugu plater honi. Eta risotto, da risontxo. Hori zer da, aginak ateratzeko eta hori edo, ezta? Dentista batek begira balima dago dentista bat. Aginak, betuleak. Esate, nire erramitekin egin da lanean, hau. Berakatz lore bat. Ikusten, udazken loreak. Horregatik, saioan izena, udazken loreak. Bueno. Azte itxura ekana honek. Honekin eraso egingo diogu plater hori. Nigo, hartu. Venga. A ver, nondik hasiko naiz? Handik, nahi hemendik. Bueno. Ese guaxuda. Nigo, fenomeno bat aiz. Muy bien. Ara, musikarrak gozetu zaizkigula. Tira, eta baita egarritu ere.
Ze, kuadrilla? Ein. Amen. Bukatu aldira perretxikoago. Ba, hauxe da momenturik onena, Txakolina ze, getarikoa? Bizkaiko txakolina. Bizkaiko txakolina. Bueno, Eli animatu zaigu. Baina hemen bertsolaria Ireneo da, ezta? Bota bertsoa Ireneo. Herriko matzen ez dia nauzu. Bueno. Zuen edari zarrena. Orain jatorri deiturarekin. Andoni, itxoin pixkat. Barriturik natorrena. Venga denakoain. Bizkaiko txakolina, gozo eta txegina, naturala eta gardena. Horrek interbi eurena, oen... Hauren egiten da oso horrikoin. Ni pentsatzen da horretxe egiten joan behin ziale gehiago. Bokadillo ederbana eta zerba, txarto ala. Da txakolin eta ganera kopata guzti, Kuadrilla preparako egin horrek preparatu joan dire gero. Ja, bueno, preparote perretxikotan. Bai, claro. perretxikotan. Bai. Gaue preparako egin tege guri zinazkero. Horixe bai. Bai, hori polite dezin. Ba oso polite. Ursulara moduen joan, hamin bulta bat eta armozo edo baskaldut, ez hori... Ba, gizu zein bet zer konta erongo duen Pedro Marik Ameriketara, inglesez kontuko ituzan, bai zelango horik erongo ituzen. Abioiak abidualekoak. Naturala eta gardena. Hori da bizkiko txakolinen bertzua di horrek. Jaunen behita gine, Bueno, nik bazpa ere beste bat ekarri dut. Kompetentzia tortxo, amen. Getariko txakolina. Hori bedan nengo. Abesti zebe bai, karzu. Abestia, astu intzait. Ez behau desberdine gaza dugu. Andoni, zein da hobea? Kontuz, bota gabe. Bizkaikoa edo getarikoa? Bueno, hobi eta txarra ez da desberdinet, ja. Bueno, hor utziko dugu orduan. Aizue, nahiko perretxeko bilduta? Bai, bueno. Egun horiek eukidugu zen. Okerragoak bai? Be bai. Asko. Eta importantena, ondo pasara zuen? Hori da importantena, Ederto. Ondo pasatzea, ezta? Bai. Lagun artien ibilti, hori da importantien. Zeuk esan duzuzuk, zer horrenbeste urte zelan alkarrekin. Bueno, urten dugu, Baina diskutiu epilo bat, Bueno, baina azarratu sekule dut. Pitxermeri, honen ostean nola jongo zara Floridara? Hola, hori da. Hau banegoan, nian posiko gomen txike. Hoixe, perretxikoak eta lagunak, hori falta. Urte baten bertera joan biku Pedro Maritano. Ba, plan politia, Silber, denak masrunak hartzera. Andoni, ederra da noizbeinka herria utzi, bilobak utzi, dena utzi, eta basora etortzea perretxikotara, Dudori barik. Hori zuki dudori. Hori ez galdu, Ez. Artu hori kopen. Aizue probatu duzuen ere txakolina, nik ere gustora probatuko nuke bat? Ega ba. Ja ba. Hemen ez da dena lana izango. Bota lasai motel. Barrenja. Topa, Topa. Aupa musika. Aupa Gipuzkoa. Eta aupa zuek. Egi potolo bat esango dizuet. Denok egingo ditugu urteak, bestela asunto txarra, eta gu izango gara biharko jubilatuak. Seguru aski ezingo ditugu zenbait gauza egin. Patinatzea, adibidez. Edo bai, zeinek daki? Agian dantzan aritzeko grina sartuko zaigu. Edo argazkilaritzari helduko diogu. Edota behingoz gimnasiora apuntatzeko helburua beteko dugu. Kontua afizio bat eukitzea da, zer egin bat? Eta egia esate baizuet, parke bateko banku batean lasai eharrian eseri, egunkaria goitik behera irakurriz, eskelak eta guzti, eta hola zaudela lokartzea, afizio ikaragarri hona da. Eta bain barkatuko jazue, baina okupauta nago, Coño, hau inalda. Oso bajauta egiten dut.